Bideo honen helburua bezeroak txakolinaren alde erosteko erabakia sustatzeko argudioak ematea da. Ekoizpenaren 85% txakolin zuria da, beraz, aukera bikaina da bezero batek ardo zuri bat eskatu ezkero alternatiba bezala eskaintzeko. Erosketa sustatzeko teknikak. 3 urratsetan txakolinaren ezaugarrien berri ematera gonbidatzen zaituztegu. Lehen urratsa, bezeroaren arreta erakartzea, ardo honen ezaugarriak azalduz. Adibidez, hondarrabi zuri eta hondarrabi beltza barietate autoktonoetatik munduan bakarra den ardoa sortzen da. Txakolina ardo zuria da, gehienetan gaztea, oso usaintsua eta freskoa sudurrean eta ahoan, eta azidotasun orekatua eta atsegina du. Bigarren urratsa, bezeroaren arreta lortu duzunean, txakolinaren ontasunekin harritu behar duzu. Hona hemen ideia batzuk. Azken 3 hamarkadetan 3 jatorrizko deituren babesean egindako lanari esker, Getariako txakolina, Bizkaiko txakolina eta Arabako txakolina ospea handia hartu du, baita nazioartean ere, non oso estimatua den berezitasun, berekotasun, izaera eta freskotasunagatik. 3. urratsa. Bezeroa konbentzitu duzunean, maitemindu honako kontakizunarekin oroitzapenak iraun eta horrela errepikatu dezan. 12. eta 13. mendeetan, txakolinaren ekoizpena ohikoa zen lurraldeko leku askotan, non baserrien auto-hornikuntzan oinarritzen baitzen artisau ekoizpena. Hortik dator jatorri etimologikoa. Uste da txakolina euskarazko etxeako hain hitzetatik datorrela, etxerako nahikoa edo bidezkoa. Gaur egun, txakolin eskaintza zabala lortu da, ardo handiak sortu dituzten upategi ugarik egina. Beste gako batzuk. Txakolina ezagutzen duten edo esperientzia berrietarako prest dauden bezeroei eskaini beste txakolin mota batzuk, adibidez, ligatan sartuak edo barrikan hartzituak. Txakolin konplexuagoak dira eta agian gastronomikoagoak. Azken batean, konplexutasunagatik eta dotoreziagatik, hainbat plater lagun ditzaketen ardoak. Gorriak, beltzak edo bereziak ere eskain ditzakezu. Hala nola, apardunak eta mahats berantiarrekoak.